35. Toribio Etxebarria sariak banatu dira Tekniker Zentro Teknologikoan azaroaren 13. Lehiaketak 3 hamarkada baino gehiago daramatza Euskadin ekintzailetza berritzailea bultzatzen. Euskadiko ekosistema ekintzailean erreferentzia gisa finkatu da ekimena. Ekitaldiak, enpresa, zientzia, hezkuntza eta erakunde munduko ordezkariak bildu ditu. Aurtengo edizioak 26 hautagaitza jaso ditu. Proiektuek sektore estrategikoetan egiten dute lan, hala nola bioteknologian, osasunean, ikatetan, industria aurreratuan eta jasangarritasunean. Beren sorreratik, Toribio Etxebarria sariek 820 proiektu baino gehiago uztartu dituzte, eta 45 milioi eurotik gorako inpaktua eragin dute inbertsioan. Zuen arrakasta eta bidea, Eibarko eta Gipuzkoako belaunaldi berri batentzat itsasargi eta inspirazio izatea opa dizuet. Jarrai dezaten sinesten talentuarekin, etengabeko ahaleginarekin eta berrikuntzarekin ez dagoela gure eskuekin eraiki ezin dugun etorkizunik. Onkorreplikak irabazi du saria startup eta enpresa proiektuen kategorian. Botika onkologikoak testatzeko pazienteen tumoreen 3D in vitro ereduak garatzen ditu onkorreplikak, horrela ikerketa bizkortzeko eta tratamenduak personalizatzeko bide bat eskainiz. Eskerrik asko sariagatik eta espero dugu aukera hau proiektua bultzatzea eta hurrengoan enpresa moduan ikustea hemen elkar. Eskerrik asko. Semizabalak eskuratu du saria enpresa berritzailearen kategorian. Baken zerbitzuen lerro pilotu bat garatzen du sektore espazialerako gailuak fabrikatzeko. Funtsesko teknologia etorkizuneko industria aeroespazialerako. Lehen da bizi, mila esker sari honengatikan. Guretzako oso garrantzitsua da bai alde batetikan munduan, Simonek esan duen bezala, irakusteko zehari garen egiten, eta eskerrik asko deneri bai proiektu honetan bereziki parte hartzen duten pertsona guztieri, eta mila esker. Proiektu irabazleak ez dira edizio honetako protagonista bakarrak izan. Huelkek Eibarko enpresa Made in Eibar saria jaso du kirol klubetarako eta errendimendu altuko inguruetarako eskaintzen duen plataforma digital integralagatik. Eskertuta udalari azkenan delako rekonozimendu bat egiten diguna egiten dugun esfortzu horrengatik, eta eskertuta ere egunerokoan egiten dugun lan horren emaitza delako sari hau, demostratzeko Eibarretik ere aldela eraman mundura teknologia eta produktua. H Herramientas enpresak hartu du Iñaki Goenaga aitortza, doitasun tresnak fabrikatzen egin duen 85 urteko ibilbideagatik. Harro sentitzen garala sari honegaitxik eta gure aitxitxa eta mama oso harro egon guzidan bebai saria emoten gaitxik, Eibarreko saria gainera dela gaitxik, eta ez eta enpresa txiki bat izan, aurrera jarraitzeko indarra emoten desku, eta eskerronak dan hori. 2025an bere mendeurrena ospatzen duen Reiner Group enpresak aipamen berezia jaso du industriari egindako ekarpen historikoagatik. Diru horniduraz gain, sariek finantziaketa, aholkularitza eta prestakuntza programak eskaintzen dituzte, erakunde eta entitate laguntzaileek ekimen berrien hazkundearekin duten konpromisoa indartuz. Juan Garzón eta Ruben Palomero Kultzaim enpresaren fundatzaileek eskaini zuten bioindustrialización, la biología como nueva infraestructura productiva hitzaldiarekin amaitu zen jardunaldia. Prozesu produktiboen eraldaketan biologiak duen garrantzia nabarmendu zuten irtenbide jasangarri eta eraginkorrei ateak irekiz. 35. edizioz, Toribio Etxebarria sariek beren helburu nagusia berretsi dute. Ideiak proiektu eta proiektuak errealitate bihurtzea Euskadi berrikuntzan erreferente gisa sendotuz.